Dagoeneko 11.000 gora dira ekialdeko hurbileko lurrikaretan hildakoak, askok autoetan eta kalean lo egin dute etxera itzultzeko beldur. Milaka dira kaltetuak eta erreskate taldeak hondamendi eremuetara iritsi ezinik dabiltza. Lurrikarak are gehiago okertu du gainera Kurdistango eta Siria iparraldeko egoera. Azken eremu horretan gerran baitaude duela 12 urtetik. Turkiako presidente Erdoganek larrialdi egoera ezarri zuen atzo lurrikarak kalte egindako 10 probintzitan eta eskualde horiek hondamendi eremu ere izendatu zituen. Nazioarteko laguntza eskatu dute erreskaterako tresnak eta jendea ere. Zaporeak elkartea bere aldetik elikagai bilketa egingo du larunbatean Turkiako eta Siriako errefusiatuen kanpamentuetara bidaltzeko. Eta egingo dugu elikagaiak biltzea eta bidaliko ditugu Siria eta Turkia dauden errefusiatu kanpamentuetan dauden pertsona errefusiatuei. Bai arraina, atun, atala, sardina eta kontserba, latan kontserbenak, eta gero lekaleak kontserben baita ere, gozitak daudela, eta gero baita ere arroza, pasta eta esnia. EAEko memoria historiko eta demokratikoaren lege proiektuaren inguruan akordioa lortu dute Elkarrekin Podemosek, EAJak eta PSek. Miren Gorrotxategi eta Jon Hernandez legebiltzarkideek eman dute akordioaren berri gaur goizean. Azaldu dutenez, Jaurlaritzarekin erdietsitako akordioari esker jatorrizko testua hobetzea lortu eta memoria historiko justuagoa eta hobea bermatuko dute. Ez dugu lortu guri gustatuko litzaiguken guztia, baina bai lortu ditugu gauza oso garrantzitsuak. Adibidez, biktimen erreparazio integrala aitortzea, gure negoziazioari esker edo gure aportazioari esker baitare Euskadin fasismoak jotako biktima guztien era guztietako ez bakarrik hildakoen errekonozimendu eta zenbatekoa jakitea lortu dugu. Nazioarteko legeek ezartzen dituzten parametroak ona ekartzare lortu dugu, batez ere preskriba ezintasunari dagokion horretan. Lortu dugu baita ere emakumezkoen kontra izan zen indarkeri berezia bere lekua izatea lege honetan. Gasteizko etxebizitza sindikatuak Blackstone putre funtsak familia baten etxegabetzea berehala etetea eskatu du. Gasteizen eskainitako prentsaurreko batean adierazi dutenez, familiak etxebizitza sindikatuarekin batera Arabako hiriburuko gizarte zerbitzuetara jo zuen bere egoeraren berri emateko eta konponbidea eskatzeko. Beti bezala administrazioak ez du alternatibarik eman, hori da salatu dutena eta era berean ohartarazi dute etxejabeen legez kanpoko etxegabetzeak ugaritu egin direla. Eta izurria dela eta ezarritako murrizketak duela urtebete utzi zituzten bertan bera Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak, baina bada ordutik mantendu den neurri bat, maskararena. Gaurtik bertan bera geratu da garraio publikoan, maskara derrigor janzteko agindua Espainiako gobernuak hala erabakita. Gabon, Jaurlaritzatik iritsitako berriekin jarraiki, astelehenean 3 urte bete ziren Eitzagako zabortegiak kraskatu eta mildu zenetik, baina Berter Recycling enpresa ez da hasi zabortegia behin betiko zigilatzeko lanekin. Horixe da atzo Arantxa Tapia sailburuak salatu duena. Atzo otsailak 6, 3 urte bete ziren Zaldibarko zabortegia bera etorri zenetik. Horren ondorioz, Joaquin Beltran eta Alberto Soloruze hil ziren eta kalte larriak eragin ziren ingurumeneko arlo guztien. Gogoan ditugu bereziki pertsona horiek egun hauetan eta baita ere beraien familiak. Gogoratuko duzue gainera, Eusko Jaurlaritzak modu subsidiarioan hasieratik egikaritu zituen desagertutako pertsonaen bilatzeko lanak, eta baita zabortegia egonkortzeko eta ingurumenaren gaineko kalteei aurre egiteko lanak ere. Eta arrasatera begira jarriz, Lesetziki Koban egin duten HTaren tunelaren arira
Gipuzkoako Foru Aldundiak hitza hartu du. Udane Arbeo. Azken asteko berri izan dugu Lezetxiki Koban, abiadura handiko trenaren tunela egin dutela eta gogor salatu dute gertatutakoa. Lezetxikiren lagunak Arrasateko eta inguruetako espeleologia zaleen taldeak. Izan ere Euskal Herriko historia aurreko aztarnategi garrantzitsuenetakoa da Lezetxiki Koba eta gizakiaren aztarnarik zaharrenak aurkitu dira bertan. Testuinguru honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak bere balorazioa eman du eta adierazi du aztarnategia tuneletik, abiadura handiko trenaren tuneletik 150 metrora aurkitzen dela eta ez diola inolako kalterik eragin aztarnategiari. Atxagak bere garaian esan zuen moduan, gure Gipuzkoako azala oso menditsua da, baina tiraka aste pasea eta laua bihurtzen baduzu oso zabala. Kasu honetan gauza bera gertatzen da. Ze atzo batean dago aztarnategia, gero aztarnategi horrek duen luzapena lurrazpian handitzen da, erabat handitzen da, eta ez da erresa, baina ez dago gertu. Ez dago gertu. Nik ez dakit zenbat metro egongo dira. Eusko Jaurlaritzak esan du 150, horrela izango da. Ekainaren amaiera arte Donostiako pasealeku berria itxita izango da. Urgulmendiaren negala egonkortzeko obrak hasi dituzte, beraz, itxita egongo da oinezkoentzat zein ibilgailuentzat uda hasiera arte. Halaxe jakinarazi du Donostiako udala. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua izatea paseo berria bere horretan usteko. Asteazken honetan Legebiltzarrean izan dira Askabide Klinikako langileak. EH Bilduk agerraldia eskaera egin du. Langileek abortatzeko eskubidea burutzeagatik jazarriak izaten diren emakumeak eta langileen egoera azaldu eta salatu dute. Zer gertatzen da, ordunaldiaren etetea oraindik oso estigmatizatua dago. Ezin da hitz egin, ordunaldiaren etenaldiaz lotsa ematen du, kulpa sentitzen da. Eta orduan horre denak jokatzen du gero jende hau etortzen dena, beraiek oso ondo dakite nun egin mina, eta nun egin jazarpena eta nun egin koakzioa, ezta? Orduan horretara jokatzen dute errezuaren itxurarekin, ezta? Laguntza eskatzera gatoz, ze hau zaila da, eta besterik gabe laguntza. Elkarrekin Podemosek eta Jaurlaritzak akordioa lortu dute memoria historikoaren legea onartzeko. Miren Gorrotxategi eta Jon Hernandez legebiltzarkideek eman dute akordioaren berri. Hala, akordio honek memoria historiko hobeago eta justuago bat izateko bidea zabaltzen duela azaldu du Gorrotxategik. Ez dugu lortu, guri gustatuko litzaiguken guztia, baina bai lortu ditugu gauza oso garrantzitsuak. Adibidez, biktimen erreparazio integrala aitortzea, gure negoziazioari esker edo gure aportazioari esker baitare Euskadin fasismoak jotako biktima guztien era guztietako ez bakarrik hildakoen errekonozimendu eta zenbatekoa jakitea lortu dugu.
Pasaiako Sarraskian hildakoen senideek auzia gizarteratu nahi dute. Harreman dinamika bat abiatuko dute martxoaren 28 bitarte instituzioek eta eragileek ere auzian eragin dezaten. Ikerketa hasieratik zulatua egondala eta beharko dugula beste gizartearen, jendearen, herriaren inplikazio bat. Zitzeiten dan garai hauetan, ez digute ez laguntzerik eman, ez digute aitortzerik jaso. Nafarroako torturatuek aitortza eta erreparazioaren bidean pausoak ematen jarraitzen dute. Euskal Herriko Unibertsitateko Kriminologiaren Euskal Institutuak duela gutxi argitaratu zuen txostenak Nafarroan 1979tik gaur arte izan diren tortura kasuak zenbatu zituen eta 1000tik gora izan dira. Ofizialki aurkeztu da hainbeste pertsonek espero zuten torturaren ikerketa. EHUko Kriminologiaren Euskal Institutoko ordezkariak Nafarroako parlamentuan izan dira. 1979tik gaur arte Nafarroan izandako tortura eta tratu txar kasuen inguruko ikerketa aurkezten. 1000 kasutik gora zenbatu dituzte. Laura Pego eta Janet Ruiz txostenaren egileek ikerketa aurkeztu diete alderdi guztiei. Txibiteren alderdiak ontzat eman du txostena. La política también debe avanzar, porque creo que en momentos como este estamos siendo un grave obstáculo para la sociedad y para el avance en ese reconocimiento. Navarra Sumak bere moduan ere tortura eta tratu txarren kasuak ikertu behar direla adierazi du. Nosotros tenemos muy claro que los miembros de las fuerzas de seguridad fueron nuestros ángeles guardianes frente a quienes querían exterminar a UPN, a PP, al Partido Socialista. Les estaremos siempre infinitamente agradecidos, pero también tenemos muy claro que quien haya torturado no es de los nuestros, quien haya ido contra los derechos humanos no es de los nuestros. EH Bilduko bozeramaileak Kriminologia Institutoko lan taldeak egindako lana eskertu eta ikerketaren aurkezpen ofiziala mugarria dela azpimarratu du. Baina oso zaila da defendatzea abusu puntualak izan zirela, garai guztietan erabili da tortura helburu politikoekin, guk behintzat argi esaten dugu praktika sistematiko bat izan dela. Torturatuen sareak gehiengo sindikalaren laguntzarekin tortura sistematikoa izan dela frogatzen duen ikerketa parlamentuan aurkeztu izana txalotu egin dute. Pozik gaudela zentzortan zeren, pentsatzen dugu torturaren afera hainbat urte lurrazpian izanik ere argitzen hasten garela, argitzen goaz. Egia da ere ibilbide oso luzea izanen dela, instituzioaren ateak hasten dian zabaltzen, baina aldiz Madrilen gaur egun Euskal Herritarra zigortuak dira torturaren deklarazioen ostean. Orduan horrek isladatzen gaitu ibilbidea luzea dela. Gutxinaka badira aurrepausoak Nafarroako torturatuen aitortza eta erreparazioaren bidean. Mikel Barrios presoa baldintzapeko askatasunean geratu da eskumuturreko telematikoa kenduta, etxeratek jakinarazi du asteazken honetan.
Hautagai zaldatuta pentsio erreformaren protestak ez dira eten indartuta jarraitzen dute. Joan den asteartean baino apalago, baino berriro ere Baionan milaka pertsona kaleratera dira Elisabeth Born lehen ministroak proposatutako pentsio erreformaren kontra egiteko. Pentsio erreformaren protestak ez diraten indartuta jarraitzen dute. Joan den asteartean baino apalago, baina berriro ere Baionan milaka pertsona kaleratera dira Elisabeth Born lehen ministroak proposatutako pentsio erreformaren kontra egiteko. Mobilizazioa iraunarazi eta gogortu dute. Ari dira hor eramaiten eztabaidak ejanez bai ala bai pasako dela erreforma hori, eta guk jaiten duguna da ezin dutela demokrazia hola ukatu eta mehatxatu. Guk gira hor karrikan, dola zonbait aste, manifa jendetsua, jendea enpresetan ere antolatzen da, erraiteko ez dugula onartuko erreforma. Hori entzun behar dute bai ala bai eta gibelera eraman behar dute erreforma hori, guk ez dugu amor emanen eta segituko dugu borrokan. Egitasmoa gaitzetsi dute izan ere bizirik jarraitzen dute pentsio erreformaren aurkako aldarriek. Macronen gobernua antolatzen ari den pentsio erreformaren kontrakotasun bat adierazteko, ez? Neurri atzerakoiak dira mahai gainean daudenak, pentsio sistema ahultzera datozenak, eta horren aurka kalera izatea garrantzitsua delako. Larun batean ere greba izango dute Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan eta protesta erraldoia izango dela aurreikus daiteke. Parisko gobernuak martxoaren bukaerarako nahiko luke erreforma erabaki. Eztabaida astelehenean hasi zen Frantziako asamblean, baina Parisko gobernuak erabaki duenez 57.1 artikulua erabiltzea eta gizarte segurantzaren aurrekontuaren erreforma gisa tramitatzea ez da lege proiektu gisa tramitatuko. Hala denbora gutxi egongo da parlamentuan. Hilaren 17rako bukatu behar du azterketa asambleak, senatura igaro aurretik. Baina nekez amaituko da ordurako eztabaida. Batez ere kontuan hartuta oposizioak 20.000 emandakin baino gehiago aurkeztu dituela. LR Republikanoak erreformaren alde bozkatzeko prest azaldu den bakarra da. Eskuina liburtzeko Bornek egindako azken keinua da lan bizitza luzea izateagatik, 73 urtekin erretiro hartzeko aukera izango dutela, 21 urte bete aurretik 5 ibileko lan egiten dutenek. Madrilgo eta Parisko gobernuen pentsio erreformak salatu ditu Labek eta sistema propioa aldarrikatu du Hendaia eta Irun artean egindako manifestazioan ikusi. Bi estado diferente daudela, zubiaren alde batean eta bestean, baina bi estadoetan aplikatzen diren politikak oso antzekoak direla. Pentsioi dagokienean ere bai. Ikusten dugu, hala gobernu bat nola bestea, ari dela pentsioak murrizteko saiakera batean, erretiro adina atzeratu, eta pentsioen zenbatekoa ere murrizteko saiakera batean. Azken finean, sistema publikoa ahultzen du kapitala indartzeko. Erreforma hau beste edozein neurri antisoziala bezala ez dugu onartuko. Uste dugu ez dela murrizketa berri egiteko garaia, eskatzen duguna da Euskal Alderdiei murrizketa ororen aurkako jarrera bat izan dezaten, jarrera irmoa eskatzen diogu Euskal Alderdiei murrizketa gehiagorik egin ezadin. Guk ere beste reflexio bat jarri nahi dugu eta da, gure pensioak Madrilen eta Parisen esku dauden bitartean beti guraiza bat egongo dela pensio horien gainean, pensio horiek mehatxatuz, guk uste dugu hemen ez dagoela bideragarritasun arazo bat pentsioi dagokionez. Pentsioak bideragarriak dira. Bestalde, Novaltiako eta Vulcanizados Zuluagako grebalariek lan ikuskaritza eta enpresen konplizitatea salatu dute. Grebalariek elkarretaratzea egin dute Bilboko lan ikuskaritzaren aurrean.
Eta Nafarroan esklusibotasun osagarria kobratu arren klinika pribatu batean ere lan egiten duen osasun publikoko profesional baten lehenbiziko kasu monitorizatua izan daitekeena argitaratu dute Gara eta Diario de Noticias egunkariek. Horren arira Labek agerraldia egin du Iruñeko bere egoitzan esplikatzeko sindikatu honek berak egin duen salaketa eta Nafarroako gobernuari eskatzeko ikuskapen orokor eta sakona egin dezala. Guri arreta ditzen diguna da, pertsona honen aldetik egon den errestasuna beldurri gabe, esan bezala osasungintza publikoan aritzeko, esklusibitatearen osagarria jasotzeko eta horrekin batera eremu pribatuan lan egiteko. Guk egin dugun ikerketa oso oinarrizkoa izan da. Hortaz, honen atzean ikusten duguna da, badagoela, egon daitekeela, iruzur orokor bat eta normalizatu bat praktika honen inguruan. NATOren eta Europar Batasunaren mugimendu imperialisten aurkako manifestazioa egingo dute Bilbon. Martxoaren 11an egingo dute Euskal Herri antiimperialista lemapean. El contexto actual requiere de forma necesaria y urgente reivindicar una Euskal Herri antiimperialista e internacionalista. Eta fiskaltzak 7 urteko espetxe zigorrak eskatu ditu Alonsotegiko alkate ohi Aitor Santie Estebanentzat eta beste 5 lagunentzat. Prebarikazioa, diru laguntzentzat iruzur egitea, dirua bidegabe erabiltzea eta dokumentuak faltsutzea egozten die. Eta Nafarroako hiriburuan auzokideak zein elkarte sozial eta kulturalak kexu dira maila alkatearen kudeaketa ereduagatik. Espazio publikoa pribatizatu nahi izatea leporatzen diote udalak, herri ekimen ugari debekatu ditu baita orain arteko araudia ausazko moduan aldatu. Kolektibo ezberdinak batu eta dinamika berria aurkeztu dute Iruñean. Bildu gara hemen, guztion Iruña para todas plataforma aurkezteko, duela hilabete batzuk biltzen hasi ginen, gu guztiok udalaren partetik ekimen desberdinak aurrera emateko baimenen debekua edo aldaketak jaso genituelako, eta justo ere aurreko astean auzoak plataformak jai agenda aurkeztu zuenean, mahai gainean jarri zuen udalak
jaietako, ekimenak eta jaietako, auzotako jaiak aurrera emateko jartzen zituen trabak, guk gaur auzoak plataformaren testigoa hartu nahi dugu, eta plataforma hau aurkeztu denen artean, erantzun amankomun bat emateko udalaren debeku guztiek. Eta bizi mugimendu ekologistak HTaren inposizioa salatu du Baionan. Pirinio Atlantikoetako departamentuko kontseiluak Baionan duen egoitzatik 2 pankarta handi zintzilikatu dituzte biziko kideek. Iruki La Rosa kooperatiban transpertsonen egoera soziolaboralari buruzko ikerketa bat burutzen ari dira eta horren bidez hezkuntza eta enplegu sarbidetan nabarmen diskriminatua dagoen kolektibo honen realitatea agerian utzi nahi dute. Epertainerako helburua Euskal Autonomia Erkidegoan gizarteratzeko eta laneratzeko programa bat sortzea da, zeinetan lan eskaintzaileei eta eragile sozioekonomikoei aholkularitza, prestakuntza eta bidelaguntza emanez trans kolektiboaren bizi kalitatea hobetu nahi dute. Pantailaren bestaldean, Brian Altimas berez Iruki La Rosako kidea daukagu. Gabon? Gabon. Lehenik eta behin, zer da Iruki La Rosa? Iruki La Rosa pareketasun eta LGTB gaietan formazioa, aholkularitza, ikerketa, bidelaguntza, eta herri proiektu integralak garatzen dituen kooperatiba da. Eta bereziki, 4 ildo nagusi jorratzen ditugu, pedagogia feministak, gizontasuna, LGTB gaiak eta taldeen fasilitazioa eta bidelaguntza. Jarduera horien artean esan dugu badagoela bat azpimarratzekoa, transpertsonen egoera soziolaboralari buruzko ikerketa bat burutzen ari zarete. Zein da helburua? Azkenean argi dakigu denek transpertsonak kolektibo zaurgarri bat dela, eta horregatik abiatu dugu proiektu hau. Proiektu hau justifikatzeko, edo ikusteko gure hipotesiak egia diala edo, hasi gea ikerketa honekin, Ikerketa honetan, datua jasoko ditugu, eta horren arabera, proiektua bide bat urtuko edo bestea. Azkenean, transnagabezia tasa oso altua da, bereziki emakume transetan, eta askotan hitz egiten da translegetan, bizikalitatea hobetzeko tresnak eman bardez, baina realidadean ez ditugu, orduan, pixkat helburu hau bete nahi du, Azkenean, trans kolektibo bat izan da bestek hitz egindako kolektibo bat. Ez dute ahots propia izan, orain arte eta ahulduntze hau eman nahi die proiektu hau. Ahulduntze bat, gu geuk hitzeteko, gu geu izateko sujetu politiko bat, ahulduntze prozesua sustatzia izango litzake. Eta azkenean gizartean, azken urte hauetan, fokoa oso potentia mandio aurretan nerabe transei, eta nahi deu hildo hau jarraituz, trans kolektibo guztiari eskubideak eman eta aukerak eskaini. Azken urteotan orduan esan dezakegu transpertsonen egoera enpleguari dagokionez aurrera pausoak eman dituela? Ikerketak zer esate egun ikusiko dugu, 40 erantzun inguru jaso ditugu, baina ez dugu aztu behar azkenean ikerketa egiten egiala sare sozialen bidez, azkenean asko interneten bidez, eta hor arrakala digitala ere badagola.
transkolektiboa oso behar anitza ditu, baino bai denek ezakatela behar, ez, behar berrezkoak kubritutak. Orduan batzuk ezingo dute horri heldu, ez, eta ezingo dute parte hartu ikerketa honetan, ez, eta igual izango lirateke pertsona interesgarrienak, ez, elkarrizketatzeko. Baina orduan, ikusiko da zer esaten duten datuek. Orduan, zer da beharrezkoa ikerketan parte hartzeko? Transpertsona izatea, 16 urte gorakoa, eta Euskadin bizitzea. Eta, Brian, gertutik jarraituko dugu orduan ikerketaren nondik norakoak. Mila esker gurekin egoteagatik eta laster arte. Zuei, eskerrik asko. Eta aurrera jarraituko dugu albistearekin, izan ere gaurkoan Andrea Bartolo Azet sindikatuko kidea elkarrizketatu dugu hemen 11 telebistan. Bartoloren esanetan pobreen aurkako gerra gertatzen ari da jendartean eta nabarmendu du etxegaben hilketak ez direla saihestu ezin diren tragediak, sistema kapitalistak sortzen duen egoeraren ondorio baizik. Nola jaso dugun noski tristura eta amorru handiaekin. Lehenik eta behin esatia elkartasunela zine diogu bitimari eta espero dugu laster bereskuratzea. Nola jaso dugun, orokorrean guk beti esaten dugu ez, borrokatzen dugula, ikusten dugula gizarte honetan pobreen aurkako gerra badala, ez gizarte klasista batian. Eta ze esaten dugu pobreen aurkako gerratzat, ze ulertzen dugu pobreen aurkako gerratzat, ulertzen dugu ez direla soilik politika zehatzak, ez? Zer sistemikoa dela. Pobreen aurkako gerra kapitalak eta instituzioak egiten eta jarduten dutena da, baina dabe pobrezia basatian bizitzea, txabola batean bizitzea, kalean bizitzea, hori be pobreen aurkako gerra da. Eta kasu horretan adibidez ez dakiko ondo ze pasatu dan, baina bai ulertzen dugu apur bat zirkulo horretan, ez? Be pobreen aurkako gerra guretzako da komunikabideek edo edabideek garatzen duten diskurtso klasista, kriminalizatzaile. Azken finean biziga gizarte batzen nun klasismo eta aporofobia oso edatuta guzen eta asko edatzen duten. Zentzu horretan, pobreak egunero kriminalizatzen dute. Ikusten dugu ez okupazioaren aferan edo etorkinen gaia, orden publikoko arazo gisa tratatuz. Beraz, ez dakigu ondo ze pasatuan kasu horretan, baina argi dugu kapitalak edatzen ari den gorroto soziala, kriminalizazioa eta pobre arteko gerra ondorio zat ulertu behar dugula. Azpimarratu du etxebizitzaren arazoa konpontzeko etxebizitza desmerkantilizatu behar dela eta etxebizitzaren arazoak jarraituko duela sistema kapitalistak irauten duen bitartean. Guztiz erantzukizun azken finean udalak bere politikaen bitartez etxebizitzaren merkantilizazioen sujeto bat da, ez? Azken finean batzuetan badirudi dagoela horrez publiko eta pribatuen arteko dikotomia, baina realitatean publiko eta pribatue interese berdinaen alde jokatzen dutela. Dala jabetza pribatuen alde. Eta horre ikusten da, udalaen kasua adibidez zenbat inbertzioa egiten duen adibidez auzoak merkantilizatzeko, turistifikatzeko edo gentrifikatzeko eta gero ze rekurtso gitzi dauzen adibidez etxegabetsuentzako edo orokorrean etxebizitza eskubidea bermatzeko. Aipatu du Bilboko San Francisco auzoko errealitatea esaterako, izan ere salatu du desalojo ilegal ugari gertatzen dela auzo horretan eta bertan polarizazioa ere nabarmendu du. Aldezarra, Bilbozarra eta San Francisco auzoen ikusten ditugu argazki ezberdina edo ñabadura ezberdina, baina hor argazkia da efectivamente hori, inbertsore, ikusten dugu San Francisco auzoan zelako kontraesan dauzen. Alde batetik dau pobrezia basatian, militarizazioa, pobreen kontrako gerra, baina beste aldetik ikusten dugu nola kapitalaentzat ze interesa dauzen olako auzoetan, eta zenbat inbertsioa dauzen adibidez funtsputreen esku edo banketxek, eta beraz ikusten dugu gizarte oso polarizatua.
Pobreen kontrako gerra alde batetik, baina gero auzo bat, nun udalak inbertsio handia egiten duen kaleak, apur bat zuritzeko olako auzoen irudia, militarizatzeko, inbertsore pribatua hor kriston kapitala sartzea, eta beraz, ikusten dugu nola gizarte klasista ez da zer dagoena baizik eta handitzen dana, ez? Egoera horren aurrean, etxebizitzaren arloko eragilez gain, arrazakeriaren aurkakoak edota auzo elkarteko kideak bildu direla dio. Horrez gain, aipatu du, beste herri eta hiri batzuetako sindikatuekin ere harremanak dituztela eta garrantzitsutzat jo du Euskal Herrian etxebizitza eskubide unibertsalaren aldeko indar politikoa sortzea. Hori hasi ginen apurat abenduan aldera, gero urtarrian aurkeztu genuen, hor gauz egiten, aurrera eramaten beste hainbat eragileekin, Sosa Arrazakeria, Txuri Herrera, Xak Espazioa, ODS, Kulturetxea, San Francisco Bilbo Sarre eta Zabaleko Koordinadora eta Okupazio Bulego. Ez da, soik gure kanpaina bat. Eta, hor ikusten dugu apur bat lehen esan duan San Franciscoko argazkia, ez? Kontraesan oso handia, dikotomia oso handia, interesa handia dauzela eta aldi berean pobreza handia. Eta beraz, ze pasatzen da edo nola traduzitzen da olako argazkia auzoan, adibidez, desalojo ilegalekin. Dala, alde batetik, alfombra gorri espekulatzaileentzat, eta gero, eta beste aldetik, polizia pobreentzat. Eta hor ikusten dugu nola San Franciscon salbuespen arau bat dagoela, ez? Hor ikusten dugu, atorkinen kasuan, desalojo ilegala eta bortitzak ematen direla. Osea, agindu juiziali barik, eskubide guztiak ukatuz. Eta ez da zeo zer noizean behin pasau da, modu sistematikoan egiten da. Eta zentzu horretan horregatik hasi gara kanpaina hori salatzeko. Eta gai zaldatuta Eusko Jaurlaritzak Zaldibarko zabortegia behin betiko sigilatzeko exigitu dio Berte Recycling enpresari. Arantxa Tapiak gogoan izan ditu Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran zabortegia amildu zenetik 3 urte bete diren honetan. Atzo otsailak 6, 3 urte bete ziren Zaldibarko zabortegia bera etorri zenetik. Horren ondorioz, Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze hil ziren eta kalte larriak eragin ziren ingurumeneko arlo guztian. Gogoan ditugu bereziki pertsona horiek egun hauetan eta baita ere beraien familiak. Gogoratuko duzue gaina, Eusko Jaurlaritzak modu subsidiarioan hasieratik egikaritu zituen desagertutako pertsonaen bilatzeko lanak, eta baita zabortegia egonkortzeko eta ingurumenaren gaineko kalteei aurre egiteko lanak ere. Nafarroako Txibite lehendakariak Belateko tunel berriaren obren lizitazioa iragarri du. Foru Erkidegoko azken urteetako bidelanik garrantzitsuena, 95 milioi euroko inbertsioa izango du eta tunelaren bikoizketak 45 hilabeteko exekuzio epea izango duela estimatzen da. Con un presupuesto de 95 millones de euros y sin duda será la obra viaria más relevante y más compleja que afronta Navarra en estas últimas décadas.
una obra que permitirá cerrar una deuda histórica con los más de 22.000 navarros y navarras vecinos de las zonas de Baztán y Bidasoa. Eta Gipuzkoan ekainaren amaiera arte Donostiako pasealeku berria itxita izango da. Urgulmendiaren hegala egonkortzeko obrak hasi dituzte, beraz, itxita egongo da oinezkoentzat zein ibilgailuentzat uda hasiera arte. Otsailaren 6tik ekainaren amaiera arte Donostiako pasealeku berria itxita izango da. Urgulmendiaren hegala egonkortzeko obrak hasi dituzte, beraz itxita egongo da oinezkoentzat zein ibilgailuentzat uda hasiera arte. Halaxe jakinarazi du Donostiako udalak. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Segurtasun arrazoiak direla eta itxi dute. Izan ere azken hilabeteetan luizi batzu gertatu dira eta hormigoizko horma bat jarri behar izan da babes neurri gisa. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua izatea paseo berria bere horretan usteko. Hori ala lanak bi atal nagusitan banatu dituzte. Alde batetik mendi hegala oroar egokitza proiektatzen da, kable bidezko aingurak eta iraunkorrez ainguratutako horma bat eginez. Eta bestetik buloiez ainguratutako sare indartu bat jartza proiektatzen da, pasealeku berrira zati txikiak erorrez daitezen. Horrez gain kalte nabarmenak dituzten bi kontrahorma konpontzea aurre ikusten da, baita muga orekan dauden harrezati handien ainguraketa puntuala ere. Esan bezala ekainaren amaieran aurre ikusten da pasealeku berriaren irekiera. Asteazken honetan legebiltzarrean izan dira Askabide klinikako langileak. EH Bilduk agerraldia eskaera egin du. Langileek abortatzeko eskubidea burutzeagatik jazarriak izaten diren emakume eta langileen egoera azaldu eta salatu dute. EH Bilduk Askabide klinikako langileen agerraldia eskatu du legebiltzarrean zein egoeratan dauden azaltzeko. Askabide klinikak 1985 urtean jaio ziren eta 2003an Donostian etenaldiak egiten hasi ziren. 7 urte igar ondoren lege aldatu zen eta emakumeek haurdunaldia eteteko eskubidea zuten. 2014an elkarte katoliko eta eskuindarrak elkarretaratzeak egiten hasi ziren, eta handik aurrera egoerak okerrera jo zuen. Izan ere, klinikak jarri zituen salaketak, baina justiziak ez zuen onartu emakumeen salaketak ez zirelako eta proba gehiago eskatzen zituelako. 2022ko apirilaren 12an lege aldaketa indarrean sartu zen eta klinikako langileak biktimatzat hartzen zituen. Baita erakundeak ere. Hala ere irailean abortuaren nazioarteko egunean elkarretaratzeak bueltatu ziren 3 hiriburuetako kliniketara. Justizia Gasteizen beste hiriburuetan baino askoz motelago zijoanez, ezin izan zituzten elkarretaratzeak klinikatik berehala urrundu. Gaur egun 23 pertsonek urruntze agindua dute, baina langileek bere kezka azaleratu dute asteazken honetan. Izan ere, Garizuma astear dago eta 40 egun bizitzaren alde elkarteak bere sare sozialetan eta web orrialdean deialdi berri bat egin du. Eta 23 urruntze agindu izan arren, estatuko hainbat pertsona etorriko dira eta ezin izango dituzte klinikatik urrundu. Zer gertatzen da, haurdunaldiaren etetea oraindik oso estigmatizatua dago. Ezin da hitz egin, haurdunaldiaren etenaldiaz lotxa ematen du, kulpa sentitzen da. Eta orduan horre denak, jokatzen du gero jende hau etortzen dena, bereik oso ondo dakite nun egin mina, eta nun egin jazarpena eta nun egin koakzioa, ezta? Orduan horretara jokatzen dute errezuaren itxurarekin, ezta? Laguntza eskatzera gatoz, ze hau zaila da, eta besterik gabe laguntza.
Hori dela eta langileek Eusko Jaurlaritzari eskatu diote salaketa jartzea legea betetzeko eta horrekin batera ertzaintzak perimetroa ezartzea abortatzera joaten diren emakumeek elkarretaratzeak ez ikusteko. Euskoak Euskal Monetak 10 urte beteko ditu eta apirilaren 15ean urte muga ospatuko dute Ezpeletan. Azken 2 urteetan beste 39 lekuko moneta sortu dira Euskoa adibidetzat hartuta. Europako moneta guztien artean azkarrena dela ziurtatu du Euskal Moneta elkarteak. Izan ere, azken zenbaketaren arabera, zirkulazioan diren 3,5 milioi eusko daude. Eta Gasteizko Haurtzaro, Lourdes Lejarreta, Sansomendi, Zabalgana eta Zaramaga aurreskolak doakoak izango dira datorren ikasturtean. Zerbitzu hori 5 eta 8 ordu. Hilabeteotan milaka lagun elkartzen dira Hernanin eta inguruko herrietan sagardotegi denboraldia dela. Eta testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Milaka dira urtero sagardotegira joaten direnak, ohiturari eutsiz eta txotxarekin gozatuz. Sagardoaren lurraldean eta Hernanin zehazki oso errotuta dagoen usadioa da sagardotegietara joatea sagartaz lagun artean edota familiarekin gozatzera. Hala ere ohitura horrekin batera badira ohiko bihurtu diren beste jarrera onartezin batzuk, eta horiek ez dira sagardoaren kulturaren parte. Ohikoak bihurtzen ari dialako, milaka pertsona Hernanira etortzen dian hontan sagardoaren aitzakipean, jokabide matxista, arrazista edo hernaniarren elkarbizitzaren kontra dijoazen jokabidak eta izateko, ez. Testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Eta horrekin pixkat irudikatu nahi duguna da, sagardoaren kulturaz gozatzera datozen pertsonek ez dezatela hori erabili, onartezinak dian jokabidak erabiltzeko. Horregatik aurtengo kanpainan erasoetan baino jokabideetan jarri du azpimarra, ulertzen dugulako jokabide matxista eta arrazista horiek direla, gero eraso zehatzak gertatzeko baldintzak sortzen dituztenak, ezta? Gainera ikaragarria da txotx garaiaren inpaktua. Sagarotei edo txotx garaia hasten danetik pixkanaka asteburuz asteburu datoiek gorantz guten dira, eta martxoa erdialdea izaten da pertsonak gehien edo jende gehien etortzen dana. Eta Hernanin, azkeneko datua 2000 eta 19 daukagu, pandemia horretiko datua, eta da martxoko larunbat batean 78 autobus Hernanin egon izatea, ez? Egoera ikusita udalak zenbait neurri berezi hartu ditu. Segurtasun ikuspuntu batetik, udaltzaingoaren errefortzu batekin eta presentzia handiagoa batekin alde zaharrean bertan, ertzaintzarekin ere koordinazioa daukagu, herriko gainontzeko lekuei edo erantzuna eman ahal izateko, komun publikoak ere gehitu egiten ditugu, hainbeste jende dagoen tokian ere erantzuna eman ahal izateko, eta indarkeriarik gabeko puntua ere jartzen dugu, norbaitek indarkeria sexista kasu bat jasan edo ikusi balin badu bertan horren berri emateko eta pixkat ere kontzientziatzeko gai honen inguruan. Beraz gogoratu sagardo denboraldia gozatzeko unea dela, baina ez da onartuko jarrera matxistarik, ez arrazistarik, ez errespetu gaberik. Baina arbuiatu egiten ditugula onartezinak dian jarrera horiek guztiak. Eta kulturarlora salto otsailaren 25ean egingo da 40 minutu rock bagatoz badatoz lelopean, eta Eskabidean taldeak sortu du 40 minutu rock jaialdirako abestia, entzun.
Arabara Salto Geu Afrikarrok erakusketak kolektiboaren bilaketa bat izan nahi du, hobeto esan da, jaiotzen garen lekuan, jaiotzen garela, garenak garela, gizatasunetik komunean duguna. Ikusgai dagoia da Montermoso jauregian. Bookstart ekimena heldu da Gasteizera, Gasteiz izanik estatuko lehen hiriburua programa hau ezartzen. Ekimenaren funtsa 0 eta 2 urte bitarteko aurren artean liburuekiko maitasuna sustatzean datza. Horretarako doako liburu sorta bat oparituko zaie. Se basa en el regalo de un paquete de libros gratuitos para niños y niñas de 0 a 3 años. El programa también incluye actividades de promoción lectora que se desarrollarán en las 5 guarderías municipales con la actividad Liburu Baby Kluba. Garren hamarkadan Jose Bikuña Agirre Ataundarrak zuhaitz eta zuhaizka mota ezberdinen zurak jasotzeari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain Atauniker Kulturelkarteak Bikuñaren egur bildumarekin erakusketa antolatu du. Ikus dezagun sakonean. Hogeita hamar bat urte atzeratz egin behar dugu. 80. hamarkadan Jose Bikuña Agirre Ataundarrak zuhaitz eta zuhaixka mota ezberdinez zurak jasotzari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain Atauniker Kulturelkarteak Bikuñaren egur bildumerekin erakusketa antolatu du. Ni oinarriko ikasketa bukau eta 14 urtekin baserrin hasi nintzen gurasoi launtzen. Baserrin jaioa naiz, 1935 otsailaren 27an, eta 14 urtetik 23 bitarten baserrian haitu naiz. Baserriko ekintzabietan atentzio izugarri deitu zin, baserritarrak ilargikin zeukaten hartu emana. Edo zen gora beratako fijatzen ziren ilargin, bai azieteko, bai landarea jartzeko, bai zuhaitza botatzeko, eozin gauzatako beti figatzen ziren ilargin. Horrek sortu zein har bat, eta har hori nahi dio pixka bat eantzun, jubilatzen aurretik hasi nintzen, mendia jun, zuhait mota desberdinei adarra moztu, eta horiek jartzen hemen ikusten intezuen bezala. Eta gero, horiek noiz bota, importantea hori zan, jakitea. Gue arbasoak ibiltzen zuen formula zan, osto koskadunek, osto zabalak, eta osto kizkurrek bota behar ziren hilberan. Eta osto luxek, eta koska txikiko horiek hilberrin. Horiek nahi duda bat sortzen zidaten, koska horien mugea nunda.
koska hundik eta txikik, tarte. Orduan, izan hon aukera bat, azpeitiar tipo baten iritzie jakiteko. Horrek, oinarritzen zen, egurre transversalki moztu, eta azalan ondon balin bat zeuken kolore desberdinetako biribiluna bat, hori esaten zioten gizena zutena bota behar ziren hilberan, eta gizenik ez daukatenak hilberrin. Esate baterako aritzak badauke, gaztinak ere badauke, pagoak ez dauke, altzake ez dauke. Hemen Euskal Herrin daun, zuaitzik, zaharrena, seguruik asko da agine, egurre dotorea, gorra, dentsidadea harri bezalakoa dauken aia, hori botatzezu trunko bat ureta eta harri bezala azpia juten da. Eta behin, zorian gebiltzela, hango monastegi baten, erakutsi ziduten, zoru bat horren oholak indakoa, ikusgarria. Haren brillu eta, haren kolorek eta, zan ikusgarria. Bai. Guk hemen itzaldi bat izan gendun, unibertsitateko tipo batek emandakoa, harrek azaldu zion alderdi onak eta txarrak. Alderdi ona baino gehiago dauzke txarrak. Eta horren esperientzie badeu, horrek oston hemen dauke olioa, eta hemen da izugarrizko zueilea. Horren esperientzie Galizialden izan dien zute gehienak eta Portugalen izan die arbola mota horrenak. Orduan, hori jartzea mehezio, hor da. Alderdi ona, aguro azitzen dela eta papelerako erabiltzen da, eta bale. Eta gero esaten dute baita ere ez dula berriz aldau beharrik, baina hoi ni duda egiten dut. Aldau beharri bere altzumatatik etorrikoa, baina ez aldautakoa bezala. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Miren eta Roberto Etxebarriaren Ainik Manenki abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Arbola zerran ondo banoba, lorak erneko balire, egurri Paris ez balik ez dau, zerberbak super bat dire. Hai, ni banenki, zutak izu guztie. Hai, ni banenke, zuzeinken erdie. Hai, ni banenki, zutak izu guztie. Hai, ni banenke, zuzeinken erdie. Gazteak etzita etzi, bien artean